gu nahi duguna da jende gaztea, eta bueno, taldua ere hurbildu, ez? Eta beraiekin pues gure kontsumoarekiko dauden sustantziak pues beraien inguruko informazio zehatza eta praktikoa eman, ez? Gero barruan analisia egiteko aukera dugu. Orduan pues bertan ezagutu dezakezu kontsumitzen ari zaren sustantzia horren adulteranteak edo sustantzia bera den edo ez, eta hori pues hemen gaude jaigunean San Fermin guztiak gauean bihartik aurrera 11etatik 3etara, eta hori animatzen ditugu pues jende guztia ona informatzera eta etortzea, ez? Bizkat. Bai, sustantzia legalak diren sustantzia hoien inguruan, ez, abertzen nolako arriskuak dauden, ez, ikusten dute nola legalak izategatik oso seguruak direla, ez, edo eta bueno, pues alkoholak eta tabakoak ere badu bere arriskua, eta bueno, pues gero ere sustantzia ilegalen inguruan pues badago kezka bat, ze denok badakita ateratzen ari dilera sustantzia berriak, eta ez, pues horrekin jakin nahi dute analisiarekin, ez, pues zer daukaten, ez, gainean, zer ikusten dute bai, pues arazo bat dela, eta pues hori, hori izango zen kezka larriena, ez.